Tanto batzuetan behintzat, txapelduna pixka bat estutu nahi zuela esan zuen Olaetxeak atzokoaren atarian. Helburua partiduaz gozatzea eta bere buruarekin pakean gelditzea zen Lizartzarrarentzat. Tantoa hemen, tantoa han, 5-1 aurreratu zen, baina artean ez zuen irabaziko zuen ikusteko. Olaizola bigarrena deseroso jokatzen ari zen, baina inoizko pilotari onena da lauterdian eta hasieran galdutako tartea errekuperatzea lortu zuen gero. Goizuetarrak markagailua irauli eta 12-8 jarri zen aurretik. Ia beti bezala Aimarrek irabaziko zuela ikusten ari ziren pilotazaleak. Baina Olaetxea markak hausteko dago aurten. Lemuno, Jaunarena, Barriola eta Ezkurdia menderatu zituen eta baita atzo Olaizola ere. Astez aste handiagoa egiten ari da Gipuzkoarra. Atanu numandako irakustaldia apartekoa izan zen. Azken berdinketa 14-akoa. Gero, arrai handia txikiak jan zuen. 3 urte egonda Aimar partidarik galdu gabe. Gutxi dira Nafarrari Kaiolan irabazi dioten pilotariak. Olaetxeak arro esan dezake berak behin lortu zuela. Olaizelak azken partida 2011an galdu zuen, baina txapel atera zuen urte hartan bertan. Aurten ere berdin egin nahiko du. Ezkurdiak gaur, Bilboetxea 6. irabazten badio, Olaetxea sailkatuta egongo da. Bestela, datorren astera arte itxaron beharko du. Hala ere, hemendik aurrera gertatzen dena gertatzen dela, Mikeli betirako geldituko zaio aurtengoa eta bereziki atzokoa. Aste guztien, egia esan buelta asko ematizkezu zehai burui ez, da, ala ere den ere inungo ametxetan etzan sartzen ez, 22 iristea. Eta, lortuet eta, oandik sinizkezin da.